eta elurte handian, nola baita esateko da haurtzaroa, eta haurtzaroa horretan izan zen elurte handi bat, nun eta argi eta argiarekiko txundidura hori sustraitzen den umearengan. Ume horrek ikusten du landa elurtu zabal bat aurretik, simbolikoki izan daitekeena bizitza guztia dauka aurretik, urratsik eta markarik gabeko larre elurtu bat dauka, literatura dauka aurretik orri zuri bat idazteko, eta guzti horretan haurtzaroko oroitzapen eta kinuz betetako atala hori, ezta? Atal hori pasatzen da ekialdean, atalera, ekialde horretan haurtzarotik gaztarora pasatzen gara, gaztaroa, uda, argia, mediterraneoa, ardo zuria, paperezko hegazkinak, azalak, izarak, leihoak, eta horren inguruko eta maitasuna, eta erotismoa, eta maitemina. Parte horretan daude. Ez dakit larri ilustuko, zer irakurrita?